Kakazarra! Nere laguna den haizeak gaur nirekin egongo balitz? Globo batek haizerik gabe ez du ezertarako balio. Ez dakit zer gertatu ote zaion. Beti, Iruñeko Aldezarreko txoko honetara etortzen naiz eta hementxe egoten da nirekin jolasteko prest. Berak putz egin eta nik globoa alde batetik bestera gidatzen dut. Eta udan izugarrizko beroa egiten duen 4 egunetan, ze ondo datorkigun haizea ezta, ea gaurkoan etortzen den. Haizeak gizakioi gure bizitzako gauza askotan laguntzen gaitu, baina beste askotan oztopatu. Etxera joan beharko dut beste jolas bat planteatzera. Aizu laguntxo! Zure bilan inbilen! Berandu da jolasteko jada, urrengo baterako izan beharko.